Epa lagunok ongetorri lastatxapelen kanalera eta gaurko bideoan Imperiaren mod bat dakarkizuet. Lehenengo bideoan aipatu nuen Imperioko kanpainan zeudela unitate batzuk Imperioan bakarrik erabile altzirelan, kanpainan bakarrik esan dut. Eta atera dute mod bat erabile izateko kanpainaz kanpo. Eta eta hemen goaz unitateak lehen da bizi aztertzera, eta gero unitateak gertuago ikustera. Jardu Karl Franz gure lider moduan, lider bat izateko, eta hasiko gara unitateak aztertzen. Hasiko gara urditzeko espadariak, eskutuak dituzte, eta min asko ingo dute borrokan. Brontzezko eskutua daukate, liderazgo altua, defentsa eta esku oso ona, eta zer da. Eta gainera beldurra sortzen du, zoan eskutatu daitezke, eta euren liderazgoa 150 bera dagoenean, 112 eskuz-esku, gehi 8 puntu gehiago eskuz-esku, 108 gehiago karga bonifikazioan, eta psikologiak ez dio bat ere minik egiten, eta unitateak 803 puntu balio dute. Ez dakit nadana orain da unitate hauek gelditzen diren zure armadan behin erreklutatzen dituzuna denbora finko bat. Dezen dut adibidez, ez dakit zen bat txanda edo nahi beste denbora izan ditzakezun zuekin. Beraz, guazen urrengo unitatearekin. Eldrenen guardia, lantzariak, akorazatuak eta eskutua, zilarrezko eskutua daukate, oso hona izango da proiektilak eta jasateko inean, liderazgo altua, defentsan dauka oso balio handia, unitate handien kontra eraginkortasun handia eta kargak nahiko ondo jasaten ditu. Urrengoa, Norlaneko marinelak. Korazak zeharkatzen ditu, unitate handien kontra eraginkortasun handia dauka, karga defentsa handia dauka guztien kontra, eta uretan oso ondo moldatzen dira lurran balira bezala. Armadura asko ez daukate, baina liderazgo altua dute eta horre konpentsatzen du. Defentsa handia eta nahiko askarrak dira labardariak izateko, eta Norlanekoak dira. Karburgoko espadari handiak. Korazak zeharkatzen ditu, infanteriaren kontra oso eraginkorra da, aura magikoa dauka. Aliatuei mesede egiten diet etxai ez, eta ez du iesik egiten. Armadura ona dauka, desmoralizatzeko aukera gutxi edo denbora beharko da. Eta hauek etxaia infanteria zuntzitzeko oso aproposak izan daitekeen unitate horietakoa. Odoletan bainatua, berdin da. Ematen dio gehi 5 eskuz-esku eta gehi 4 liderazgoari, eta ez dute iesik egiten. Estir ibaiko patrulla. Nahiko heltzen dira, eta vanguardian jarri daitezke, hau da, linea horiaren aurretik etxaiak apur bat ezustean hartzeko zuzko munizioa dauka, beraz, elfo silbanen kontra unitatea izan daiteke oso potentea.
batez ere driadak, arborioen kontra, eta bar, egurrezkoak direlako. Gero... abiadura ere jaisten du, etxaiaren abiadura 136 segundutan. Vale, urrengoa. Gundermaneko arkauslariak. Penetrazio indarroten proiektilak, eskuz esku nahiko ondo moldatzen dira, vanguardian jarri daitezke, eta eurekin tiro egin dezakezu, eta mugitzen baituzu, etxaiak ez du ikusiko hasiera batean. Betiereko argiaren saldunak. Akorasatu bat eskutua daukate, zilarrezko eskutua, infanterien kontra oso ondo egiten du borrokan, gainera dauzka eraso magikoak, eta hori garrantzitsua da. Zen da bere pasiba. Eta pasiba honekin, bederatzi puntu eskuz esku etxaiari. Zezen buru gogorrak, akorasatua, korazak zeharkatzen ditu, eta infanterien kontra eraginkortasun handia armadura paregabea. Eta orko beltzen kontra eta bar, eraginkortasun handia izan dezakeen unitatea. Eta beldurrak ez die eragin egiten. Morreko saldunak. Akorasatua eta eskutua daukate, brontzesko eskutua, infanterien kontra oso ondo. Beldurra sortzen du, beraz, hau baliagarria izan daiteke. Eta aura magikoa dauka, karga potentea. Eta nahiko azkarrak dira saldun moduan. Eta potentziazio honekin psikologiak ez dio eragiten 40 metrotan. Jauntxoen jauntxoen semen espedizioa. Eskuz esku nahiko ondo moldatzen dira, oso eskarrak dira, 80, ez dago bat ere txarto. Vanguardian jarri daitezke, hasieran txaila desgastatzen joateko. Hori bai, armaduren kontra ez dauka eraginkortasunik, beraz, orko beltzen kontra eta ipotzen kontra, da askorik ere ez dizute egingo. Mugako batidoreak, penetrazio indarra duten proiektilak, infanterien kontra eraginkortasun handia, vanguardian jarri daitezke, eta egan egiten duten unitateen kontra ezin dute tirorik egin, nahiko azkarrak dira, baina 8en kontra eta nahiko txarto pasatuko dute. Gero, Sutzoneko kainoia, baina morteroa da. Infanterien kontra eraginkortasun handia. Eta zure unitateei, bombardeak eta egiten duzunean, ez diete bat ere eraginkortasun enik egiten. Osea, zuti egiten duzut ez dira hilko. Setietarako aproposa. Unitate hau bakeru joan daiteke oinez, hori da igan bere putada, susko erasoak ditu eta magikoak. Beraz, eraginkortasun handia izan dezake ez hildakoen kontra batez ere.
enperadorearen amorrua. Akorasatua, korasa zeharkatzen ditu, beldurra ematen du, eta ez da inoiz borrokatik erretiratuko. Armadura handia, liderazgo altua, zio nahiko dauka, eta tiro egiten duenean ez dakit gertu edo urrutetik etxeiari, liderazgoak en 8.10 segunduro. Bum, eta hau... Hau da, estanda ez egiteko. Etaren guazen unitateak, nolakoak diren ikustera. Esan beharra dago, imperioa egia da. Hasieran imperio aukeratzen zenuenean guztiak dituztela kolore berdinak. Kasu honetan, gorri eta zuria Reiklanekoa. Naiz eta gero imperadorea bere sedea Adolfen egon. Gero midenginekin zuria eta urdina. Baina, imperioan probintzia ezberdinak daudenez, probintzia ezberdinak kolore ezberdinak dituzte beraz zure ejerzitoan edo armadan. Edo gudarostean jartzen badituzu unitate hauetako batzuk emango diote beste itxura bat, adibidez. Miden lanekoa joan behar badira laguntzera Reiklanez nun lenkonei normala izango da, osea, regimenduetan kolores berdintasun hori ikustea. Eta horrela izan daiteke ejerzito bat, probintzia ezberdinak, enperadoren izenean, etxai komun baten kontra borrokatzea, eta beste batzuetan, probintzien arteko gudak ere ohikoak izanen dira imperioan. Bale, hasiko gara unitateak eta gertuagotik ikusten. Kendeko dugu... Bale, hemen dauzkagu adibidez fronterizoak direnak edo mugaldekoak. Ikusten duzuen moduan, bere kolorea da, laranja, batzuk kapela daramate, beste batzuk asko bat, eta hor daramate bere trabukoet, hemen bere saldiak potxokat diruditenak. Hori alde batetik. Hemen, Estirlaneko ibaikoak direla uste dut, Estirlakoa dira bai. Estir ibaiko baiesteroak, ikusten duzuen moduan bere kolorea da berdea eta zuria eta baita horia eta berdea. Honekin zer esan nahi dut, probintzia bakoitzak erregimendu guztiak ez direla berdina. Batzuk izan ditzakete, alkandora bat, zuria eta gorria esaterako edo urdina eta zuria. Edota izan ditzakete, luma batzuk bere probintziaren kolorekoak eta horrela ezberdintzen dira, baina jakiten duzu, hauek dira leku honetakoak eta beste hauek beste leku hauetakoak. Hemen ikusten duzuna arkabuzlariak, Gundermanen presizio bikainekoak. Eta ikusten duzuen, kolorea, berdea. Hemen nobleen espedizioa. Hemen koloreak dira morea la rosa antzekoak. Askoan ikusten duzun ez daukate luma guztiek luma. Urdina, saldik ez dute armadurarik, horregaitik dira hain azkarrak. Hori izango dira morrekoak, beltzak, klasiko bat. Morreko saldunak, badituzte kolore beltza eta horia,
orokorrean, eta batzuk dituzte ezberdintasun batzuk, dira lumagok, dira berdeak, eta gorriak eta ematen dio beste estilo batzuk. Adibidez, ikusten duzunuen, Reis Guarra, Enperadorearen guardia pertsonala dela, eta Caballeros del Sol Llameante deitzen direnak. Beste kolore batzuk dituztelako. Vale. Betiereko argiaren saldunak, armadura ikusten duzuen moduan, badituzte urdina eta zuri kolorekoak, gero lumak dituzte urdinak eta horiak, lantza magikoak. Gero hemendik ditugu Eldreko guardia eta koloreak dira, kasu honetan, horia eta beltza, eta ikusten duzuen moduan eskutuak ere ezberdinak dira. Adibidez, lantzari hauek, eta, hemen Karro Burgoko espadariak, gorri eta zuria. Gertatu zen, Karro Burgoko espateri hauek egon zirela borrokan beste probintzia bateko unitate baten kontra, eta hainbat aile odoltsua izan zenez, aukeratu zuten kolore gorria naiz eta bere probintziako koloreak ez izan. Eskutuna esaten dizuedana, horiek daukate itxura bat, badute eguzki bat, esaterako, eta gero hemen badituzte beste mota batetakoak. Badute otxo bat, gero bere koloreak dira urdina, batez urdina eta zuri apur bat. Norlaneko marinelak bere koloreak dira hori eta urdina, batzuk badituzte lumak, direla gorria eta horia. Gero hemen ditugu zezen burugogorrak, armadura da grisa, kolorea lumena da kasu honetan zuria, eta gorria eta grisa zaldien armadura, edo kasu honetan barda da, izenez deitzen dena. Hemen zoneko morteroak, esan behar dere unitate hauek direla moda hau ez baduzu, gero jarriko dut azpian nola ditzen den modak. Daude adibidez balas de plata, eta hauek dira berdinak bakarrik kanpainan jolastu al dituzunak. Moda baduzu, partida pertsonalizatuan, ere, hemen eunkeloreak dira laranja eta gorria. Eta hemen, izango da, Enperadorearen amorrua, ikusten zen moduan, koloreak gris izan beharrean da urdina, baina funtzio berdina daukate. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiagoa.